San Paulo apostoluak Filipoarrei egindako gutunetik. Senideok, gu zeriko hiritar gara eta handik itxaro dugu salbatzailea, Jesukristo jauna. Hark antzaldatuko du gure gorputzez ere zau, bere gorputz aintzatsuaren irudiko eginez. Gauza guztiak bere menpe jartzeko duen ahalmenari esker. Jaunak esana. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdialdea zen, eta ilundu egin zuen Lurbira osoan 3 arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen: Aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana, gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraitsirik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inor ehortzi gabeko hilobian ipini zuen. Jaunak esana. Heriotza gauza jakina da. Denok dakigu, lehen edo berandugo hilko gerala. Badakigu, gure mundu ontako ibilbidea mugatu da. Hain zuzen ere, badakigu, noiz etortzen geran mundura, baina ez dakigu, noiz edo nola joan behar mundu honetatik. Horregatik, bizi geran, gitartean ere, gogoan izan behar dugu errealitate hori. Jakinik lehen edo berandugo mundu hau utziko dugula. Hala ere, heriotza beti gogorra egiten zaio. Heriotza ez da erresa. Eta jakinda ere hil behar dugula, modu hontan bizituta ere gogoan izan da gure inguruan dagoen, hala ere beti gogorra egiten zaio heriotza. Horregatik Jesusek heriotzaren inguruan batez ere gauz bat sentiarazi nahi dugu. Evangelioan entzuten dugularik, Jesus heriotzaren inguruan batez ere itxaropena, esperantza sentiarazi nahi dugu guri heriotzaren inguruan. Berak ulertzen zuen gogorra zela heriotza. Berak bere lagun Lazaro hil zelarik, bere arispidean negarrez ikusita berak ere negar egin zuen heriotzaren aurrean. Horregatik nahi du Jesusek guk hori garbi eduki dezakula. Nolabait ezin horrek heriotzaren minerik kenduko, baina nahi du Jesusek itxaropen horrek indarra eman dezaigula. Eta erabat aipatzen dugu itxaropen hori bi errealitateetan oinarrituta. Alde batetik, beti ereko bizia. Gu ez gerala materia gutxa, baizik eta daukagula baita ere
eta arima hori ez dela eriotzeko momentuan hil zen. Bizirik dirau arima horrek. Eta bigarren errealitatea da jainkoikoaren errukia. Jainkoikoa ona eta errukitsua dela. Eta nahi du Jesusek horren inguruan inongo zalantzarik ez dezaguna eduki. Hoy nos hemos juntado aquí para despedir a nuestro hermano José Juan. Hace muchos años le conocí, la segunda boda que hice como cura fue la boda de Rocío. Por eso hace muchísimos años ya que le conocí a José Juan. Y ya van a hacer pronto 21 años de aquella época de cuando me ordené, recién ordenado, aquella primera boda. Y hoy nos toca despedirle aquí, rezando por él, acompañando a la familia, sobre todo ante la muerte. Quiere Jesús que el cristiano sienta una gran solidaridad, el intentar acompañarnos y ayudar a llevar los momentos difíciles, hace que de alguna manera tratar de compartir el dolor hace que se pueda hacer más llevadero. El sentir, el apoyo, la compañía, la amistad, el pésame, es algo que tiene un valor muy grande. Y sobre todo, con esto iré terminando, nosotros cristianos, cuando pensamos en la muerte, tenemos que mirar hacia arriba, donde está nuestro destino, hacia el cielo, es lo que quiere Jesús que hagamos, teniendo en cuenta también que para un creyente no hay casualidades que no tengan sentido, sino que más bien miramos la providencia, y una providencia que sin duda ha sucedido en este fallecimiento de José Juan ha sido el haber fallecido el 29 de mayo, 41 años después del hijo que falleció, que fue por delante. Hoy pedimos al buen Jesús, al buen pastor, que estén allá arriba juntos en el cielo, sabiendo que nuestra relación con los difuntos no acaba en la muerte, sino que se transforma. Y eso es lo que pedimos a Jesús, al buen pastor, que estén allí y desde allí nos ayuden. Eskatzen digu da gure hartzailari. Jose Juan gure senidea goiko zeru hartan har dezala. Berak handik gure alde egin dezala. Amen.
berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzen zuen eta hartzen guzti horretatik. Albere odolaren jarri zarata, itun garri eta betiko garen odolari, zuentzat eta askorentzat dekatu barkatzeko isuritu dena. Egiztu behar nire hori gari. Gogoan izan zuna, mundu guztian zabalduen dagoen horietan, eramazu maitasun solar, Francisco eta Santoekin, Florencio Gogozeanekin, eta izan izan batean. Gogoan izan zuna, biziko txarroenean, galdiri gure zuritia. Jose Juan, gure bidako guztia, antzatu zeure horreikaren ari. Errorrizak ezikoaren, guztionekiko bizitzaren txetetzana, agoituaren amamariak da osoaren. Bere zena, Jose Santuari, apostolo Santuari, San Miguel, eta izan dutietan, finalizkera izan dut Santuari. Aiekin batean, horrezka izan, Jesus Cristo, zure zenearen,
Muchas gracias, en nombre de mi familia, en nombre de la parroquia, a todos los que habéis venido hoy aquí a despedir a nuestro hermano José Juan, a acompañar a la familia en este momento de dolor y a rezar a Dios por el eterno descanso de su amor. Hoy dura de Estela, datorrean ere amaiketan bezetan bereziki gogoan hartuko dugu hemen bere parrokian. Eta gobernu batetik azken eraso osoa egin